Pamplona, don Joseba Asirón Sáez. Señor Asirón, ¿acepta usted el cargo? Vaya una chanda. Sí, acepto. Itze maten dut, fideltasunez beteko dudala Iruñeko alkatetzaren karguak dakartzan bete beharrak, eta udal honen arauak beteko ditudala eta bete araziko ditudala. Zorionak, Joseba. Eskaintza berezi bat egin nahiko nuke. Batetik, aldaketaren alde, lan egin izan duten guztiei, hau da, zuei, kalean, lantegietan, lagun artean, eta familian, ere bai, lan egin duzuen guztioi, hau da zuen garaipena, noski baiet. Bigarrenik ere, eskeni nahi diet guri botua eman ez diguten guztiei. Batez ere, azken momentuan zalantzatan egon ondoren, ez dakit beldurraren gatik edo ezarritako diskurtso apokaliptiko horren ondorioz, bozkatu ez digutenei. Ta espero dut, hemendik lau urteetara, berriro, tokatzen zaigunean bozka ematea, pentsatuko dutela ezberdin, ikusiko dute, zetorrela, ez dakit, eskaintza berezi bat, bidali nahi diet, amarkadetan zehar, momentu honekin amestu zuten guztiei, eta ezagutu ez duten. Seguro nago, bakoitzak orain buruan baduela gutxienez izen bat, hoientzat. Eta azkenik, eta amaitzeko, ba esan nahi dizuet, aldaketa gaur hasi besterik ez duela egin. Gaur oso egun polita da, hunkigarria, honekin amestu dugu urte askotan zehar, baina aldaketa ez da bakarrik hemen barruan egingo. Hauteskunde gau horretan ere esan izuen. Aldaketa gauzatu behar dugu guztion artean, aldaketa gauzatu behar dugu egun bakoitzean orain arte egin dugun bezalaxe, egin behar dugu egunez egun eta orain arte izan dugun ilusioarekin. Nik badakit horretarako kontatzen dudala, hemen estenatokiaren gainean dauden kideekin, aldaketaren alde agertu diren indar guztiekin, eta batez ere badakit zuekin kontatzen dugula, zuekin kontatuko dugu beti, eta zuekin batera egingo dugu aldaketa. Gora Iruña! Joseba, guapo! Sabino! ¿Qué tal estás, majetor? Hau ere zurea da, badakizu bai. La peor pesadilla con la que podían soñar los pamploneses ha ocurrido por primera vez desde que existe la democracia, y es que exista un gobierno de Bildu con el apoyo de otros tres grupos. Se ve que
la coalición de la expulsión de UPN del Ayuntamiento de Pamplona está triunfante y el candidato de la lista de UPN, cuando quiere expresarse, tiene que hacerlo entre gritos de UPN a la calle. Azken urteotan, behin eta berriro aldarrikatu dugun guztion Iruña gertuago dagoela esan dezakegu. Zalantzarik ez dugu, bada Iruña gobernatzeko beste modu bat. Integratzailea, bazterkeriatik oso urrun dagoena. Lortutako akordio programatikoek herritarrak ardatz dituzte. Guztion Iruña lortzea, helburua baldin bada, kohesio soziala ezinbestekoa da. Ezin dugu isilean gorde, bi egoeren arteko kontraesanean gaudela. Etaren gaitzespena eta edo eskuindarren gizartearen aurkako politiken nekea. Eta alkateratzako bilduren alde boskatzea erabaki dugu, baina etari dagokionez erabateko jarrera ezberdina mantenduko dugu. Consideramos que no es un día feliz para Pamplona, porque en una tierra en la que hemos sufrido tanto, sobre todo en especial con el terrorismo, pues que un grupo político que todavía no ha condenado el terrorismo sea el que va a ser alcalde de esta ciudad, pues no es un día de júbilo para el Partido Socialista. Quiero compartir esta alegría y esta satisfacción con las personas que son las verdaderas protagonistas de este cambio, que son las personas, las ciudadanas y los ciudadanos que votaron por las opciones de cambio. Decirles que su opción va a tener unas consecuencias que van a sentir en la calle, porque nosotros y nosotras no nos vamos a olvidar nunca de que nuestro objetivo es que la ciudadanía mejore en todas las necesidades que tiene.